Venga, cambio. Escucha ese perfil. Ahora. Yo te vas a tomar el perfil. Gay. Escucharé. A ver, ahora Irubia. Te voy a romper. R. ¿Vale? ¿Está aquí que se me Vale, entonces no te das ahora lo que estamos todos sentido adultar, ¿vale? Esta es una constante, ¿vale? Vamos a buscar por la Eta R constante, que ikuntzan zer gertatzen da, zer da? Hau da, gehikuntza hau, gehi, atera kanpora konstantea da, R, gehikuntza ere, bale? Delta egin zer dira, erreakzioan egoten mol molekuloren aldaketa, segidan dut erreakzioa. Zer bat mol gaz bukera? Bai, bukera behar eta zera, ikuntza ere, bale? Bortazio bat du, a bere, ikuntza ere, da bat, ez da behin, ikuntza bat, horrezen dira, bale? Benetzen ja, hau, biderra, bale? Bakarri da horrezkatzea, derre eta zer erremaneko dut. Bai? Zergazti, eta gomaiz derre. Baina gara zera gomazera lagunitari jartzen ez dut, ari zera almoazera dutzutan. Eta hemen, gehikuntza H dago eta berrietan, bale? Temperatura? Hogeita goztatzen da bai? Irazizan, bi, de retorno vale? Vale? Gaixetan, uste. Zergatik. Bi, hau